Arrenbier emanen du sententzia pisuia, elgarrekipena diten infernuko garrian, sekulako zuian eta ezein pasu gabian, orokotoi onsopen zazerden irabazia. Egundano ez da izan ez izanen jagoitik, judizio hain handirik ez etare bortiziz. Sortu eta sorsekoak hilez gero pizturik, orok ara behar dute eskusako kaberik. Hainiz gauza behar dira judizio handian. Juleak duien potestate parte ororen gainean. Demandantak errandezan bere kauza egiaz. Baitare defendentak bere defensionia. Porogatu datenean nor dukeien zuzena. Sententziaz eman dezan juleak nori beria. Egun hartan jule date mundu ororen jabia. Baitu ororen gainean potestate handia. Akusari bere date eta konsientzia, bekatu oro publikoki ageriko orduan. Bekatoren kontra date orduan mundu guzia, zeren duten ofenditu haien kreazalia. Ordu hartan izildauke triste bekatoria, orotarik zerraturik daude pauso guziak. Jule jauna iraturik egonen da gainetik, iristera apaindurik infernuia azpitik. Etxai gaiza akusa zen eskerreko aldetik. Bekatuak eskuinetik mintzaturen publiki. Ire kontra abengituk iaur horrek eginik. Gaizkienik kontra date konsientzia barnetik.